Kaixo lagunak, hemen garezuekin, pailazo euskaldunak! Piritxe jaio zenetik jaso zuen euskara etxeko sukaldean. Eta porotxek ere, bai, baina eskola, kirola, lagun artea, gazteleraz bizitu zituen eta gaztetxoa zala alkan eman zuen izena, euskaraz ongi moldatzen ikasteko. Eta Marimotos berriz Extremaduratik etorri izan Euskal Herria bizitzea familia osoarekin. Gazte zala, bere lagunak Inglaterrara ingelesa ikastera joaten zirenean, izena eman zuen euskaltegian eta barnetegian. Eta horrela iritsi izan, ametsak ere euskaraz egitera. Denontzat, da ederra euskara. Euskara bizi gara eta euskara zamesten dugu. Ezkerrik asko baeka, hain opari ederra egiteagatik. Euskara eta euskal kultura. Dimitama, dimitama, korika, gora korika!